Bueno, ba, dakizuen moduan, bere momentuan otsailean gure udal taldea izan zen proposamena udal batzara ekarri zuena. Orain ikusten dugu kuadroak kendu direla eta gu desde luego pentsatzen, bueno, posik gaude kuadroak kendu direlako. Azkenean eta 30 urteren ostean, 30 urte baino gehiagoren ostean, alkate frankisten kuadroak desagertu dira inoiz ez egokien toki honetatik, Ohorezko pasillo honetatik. Eta zentzu horretan esan behar dugu posi gaudela. Baina hau esan da, nabarmentu nahi duguna da, bere momentuan esaten genuena, guretzako ulertezina dela, kuadro hauek kentzearekin batera, alkate demokratikoen kuadroak kentzea. Azken finean, guretzako onartezina dena da, maila berean kokatzea batzuk eta besteak. Eta hori da azken finean, udaletzea planteatzen ari dena. Azken finean guretzako sasi irtenbide bat eta memoria historikoko legearen espiritua ez daude betetzen ari gure iritziz. Bere momentuan gu saiatu ginen, konsensua bilatzen udal talde ezberdinen artean, hainbat proposamen egin genituen eta ez zuten adostasunerako jarrerarik erakutsi eta udalbatzako gaia, udalbatzan gaia tratatuta gero ere ikusi dugu horren beste konsensua iragarri eta gero, ba, hitz politak izan direla, zeren eta gu enteratu gara kasualidadez kuadroak kendu dituztela, eta prentza bidez enteratu garelako non kokatuko dituzten. Hau da, bere momentuan saiatu izan zirena da, alkatea edukitakoan kasartzea, salbatzea, eta bide berdinetik jarraitu dute azkeneko hilabete terdian. Edo zein kasutan guk planteatzen duguna da, gai honekin ez dela memoria historikoaren legea betetzen bukatzen, eta hainbat aurrera pausu eman behar direla datozen hilabeteetan. Eta gu desde luego, bere momentuan esaten genuena, gai hau oso sensiblea da jende askorentzat, ikusi dugu gai honek sortutako polemikarekin, eta gu planteatzen duguna da konsensuaren bidetik hartu behar direla urrengo hilabeteetako neurriak. Horretarako guztien artean, ba, erabaki hauek hartzeko mahai bat planteatzen dugu, ez bakarrik udaletzeko udal taldeek sortutakoa, baizik eta baita ere, ba, lan memorial hau egin duten talde guzti horiek ere parte hartzea uste dugu beharrezkoa dela. Azkenean beraien borroka izan da azkenengo urteetan esanguratsuena eta beraiek aspalditik daramate mahai hau eskatzen eta pentsatzen dugu modu honetan saihestu aldirela adibidez kasu honekin egondako hainbat polemika. Orduan hori da urrengo hilabetetan planteatuko duguna, batez ere Eusko Jaurlaritzaren ebazpenean argi geratzen zelako kuadro hauetaz gain Bilboko udaletzea etengabe urratzen duela memoria historikoaren legea, ez bakarrik kale izendegian, baizik eta baita ere etxe bizitza publikoetan dauden plaka horietan, edo baita ere Ohorezko izendapen edo dominetan. Orduan lan asko dago egiteko, hau aurrera pausu bat da dudarik gabe, aurrera pausu garrantzitsu bat, baina konsensuaren bidetik jarraitu behar dugu aurrera pausu gehiago ematen.